Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Gurekin dugu maixutala, gurekin dugu, gurekin beti, egin dezagun zuzentasunez, ta maitasunez bere ezana. Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Arratsaldeon zenide maiteok, urtero bezala hemen ditugu gure lagun hauek, Zarauztik etorritakoak, ez da lehenengo aldia, urtero behin etortzen zeate, tratu eder bat dute Ester katekistarekin, Zumaira etorri, zerbait erosi, nola izena du den da horrer? Hor, goxoki den da hortan, gero etortzen dira, konfesatzen dira, Eukaristian parte hartzen dute, eta gero ja, buelta. Osea, gaur garbi, konfesatuta jungo dira danak, eta Eukaristia hartuta. Hai dira prestatzen jaunartzea handia, edo bigarren jaunartzea beraiek deitzen diote. Gero, prestatuko dute beraien sendotza. Beraien gatik eskatzen dugu gaurko honetan, eta baita ere eskatzen dugu Aita Santuaren osasunaren alde. Presta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, bihotz garbi eta zintzoengan biziko zarela agindu duzu. Zeure graziari esker egin gaitzazu zeure bizilekuga izateko gai. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta regbizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Hasiera liburutik. 40 egunen buruan, berak egindago ontziko leihoa ireki eta belea bidali zuen Noek. Belea atera eta joan etorrian ibili zen lurreko urak lehortu arte. Ondoren, usoa bidali zuen, urak lurrean gutxitu ote ziren jakiteko. Baina usoa bere hankak non pausaturik ez eta ontzira itzuli zen Noeren gana. Oraindik ura baitzegoen lurrazalean. Noek eskua luzatuz oso hartu eta ontzi barrura sartu zuen. Beste 7 egun itxaron eta berriz usoa bidali zuen. Arratsaldean etorri zitzaion, olibondo adartxo moztu berria mokoan zekarrela. Hortik jakin zuen Noek ura gutxituta zirela lur gainean. Beste 7 egun itxaron eta usoa bidali zuen, oraingoan ez zen itzuli. Noeren bizitzako 601 urtean, lehenengo hilaren lehen egunean lehortu ziren urak. Noek ontziko estalkia ireki eta lurrazala lehor ikusi zuen. Noek aldarea eraiki zion jaunari eta abere eta hegazti garbi guztietatik harturik oparitzat eskaini zituen aldarean. Jaunak oparien lurrina atseginez usnatuz bere baitarako esan zuen,
Ez dut berriro mundua madarikatuko gizakia dela eta. Egia da gizakiaren asmoak txarrera jarriak daudela umetatik, baina ez ditut bizidunak berriro suntsituko, orain egin dudan bezala. Lurrak diraunen bitartean, ereiteak eta hau zabiltzeak, hotzak eta beroak, udak eta neguak, egunak eta gauak, ez dute behin ere huts egingo. Jaunak esana. Bere herria bedeinkatuko du bakea emanez jauna. Bedeinkatuko du bakea emanez jaunak. Nola ordainduko diot jaunari egin didan on guztia. Salbamen edontzia dut altxatuko eta jaunaren izenaren dei egingo. Bere herria bedeinkatuko du bakea emanez jaunak. Beteko dizkiot jaunari promesak, herri osoaren aurrean, mingarri zaio jaunari, bere fededunen heriotza. Bere herria bedeinkatuko du bakea emanez jaunak. Beteko dizkiot jaunari promesak herri guztiaren aurrean, jaunaren etxeko atarian, Jerusalem zure erdian. Bere herria bedeinkatuko du bakea emanez jaunak. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesus eta ikasleak Betsaidara iritsi ziren, eta itsu bat ekarri zioten uki zezala eskatuz. Jesusek itsuari eskutik heldu eta herritik kanpora atera zuen. Begiak listu zigurtzi ondoren, eskuak gainean ezarri zizkion eta galdetu, ikusten alduzu ezer. Har begiratu eta esan zuen, gizona edo nabaritzen ditut, zuaitzak dirudite, baina ibili dabiltza. Orduan berriro eskuak ezarri zizkion begietan eta argi ikusten hasi zen gizona. Sendaturik gelditu zen, guztia garbi-garbi ikusten zuela. Jesusek etxera bidali zuen, herrian sartu ere etzen egiteko aginduz. Jaunak esana? Betsaidara iritsi ziren Jesus eta ikasleak. Eta itsu bat ekarri zioten, itsu bat. Eta Jesusen lehenengo gauza zer egin zuen, itsu hori eskutik heldu eta herritik atera. Jende pila batekin zegon, itsu hori, eta Jesus hartzen du eskutik eta herritik ateratzen du. Zerbait ona eman nahi dio itsu hori, baina ez dio nahi eman jende danen aurrean. Topaketa bat nahi du haiekin. Jesus ere gurekin zerbait nahi du. Baina ez digu emango inoiz erlazio hori plazan erdian, herri erdian, baizik eta gu berarekin otoitzean gaudenean. Hor emango digu. Isiltasun horretan, ilunpe horretan, leku bakarti horretan emango digu Jesusek nahi digun miraria. Podemos preguntarnos en este evangelio por qué Dios no consigue darle la vista al ciego de una vez. Parece que no acierta el Señor, ¿no? Coge su saliva,
la unge con el polvo, se vuelve barro y se la pone en los ojos. Y le pregunta, ¿ves algo? Y le dice el ciego, sí, veo algo, parecen personas, pero tienen forma de árboles que se mueven. ¿Es un error del Señor? Parece que el Señor quiere hacer algo, pero no lo consigue a la primera, ¿no? No lo consigue a la primera, no podríamos decirlo, ¿no? Sino que lo que el Señor quiere conseguir, lo que el Señor quiere hacer con nosotros, lo quiere hacer junto con nuestra colaboración. ¿Qué ves?, le pregunta el Señor. ¿Qué ves? No le importa al Señor la respuesta que el ciego le va a dar, sino que quiere que la persona tome parte en ese milagro que está haciendo con él. No es lo mismo ir al médico y decirle al médico, sáname, que decirle, mira, me duele esto, me duele esto, me duele esto. Dios es el médico de las almas, por eso nos confesamos, porque vamos a ese médico que nos perdona todo lo que tenemos en nuestro interior. Y ahí es en donde tenemos que recurrir una y otra vez, para que siempre el Señor de la misericordia tenga acceso a lo más sagrado que tenemos, que es el alma. Pues hoy le pedimos al Señor que nos saque de la tierra, nos saque del pueblo a ese lugar escondido, a esa relación de tú a tú, y ahí con nuestra colaboración haga que el milagro que nosotros no nos creemos lo haga patente en nuestra vida, que es la vivencia de la fe en nuestra vida, la vivencia de Jesucristo vivo en cada uno de nuestras vidas. Eta zenide maiteok, luzade zaizkiegun geure eskariak gure jangoikoari. Kristau elkarte osoak eta elkartekide bakoitzak espirituak gidaturik. Bete dezala arretaz Jesusek eman zion misioa. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jainkoa ezagutzen ez dutenek edota baztertua dutenek susma dezatela beren baitan gizakiak duen jainkoarenganako irrika. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Ez ditzagula falta beren hitzez eta egitez jainkoaren maitasunaren testigu eta harekiko fedearen suspertzaile izango diren bokazio dunak. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Hemen bildu garenok kristau sinesmenean sendo eta leial biziz. Ikusaraz diezaiegula Kristorengan jainkoaren aurpegia haren bila dabiltzanei. Eska diezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun hogi hau, lurra indarrak eta gizakire lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorenaren hogi. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakire lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorenaren edari.
Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskaintza honek jauna garbi gaitzala eta ere berritu, eta zeure nahia betetzen dutenentzat izan dadila betiko sariaren iturri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta betik guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti ere korri. Zure seme maitearen bitartez egintzen nuen gizadia, eta haren bitartez berritu ere bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak mateko diren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztiek gorezten eta zeure santuak bihotz batez bedeinkatzen. Horregatik guk ere aingero guztiekin batean gorezten zaitugu poz batean kantari. Santu, santu, Santua diren guztien jainko jauna, zeru lorrak beterik hauzka zure bezerak, Hosana zeru goienetan. Bedenkatua jaunaren izenean datorrena, Hosana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu garduek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta dol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zehoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire, oroigarri. Hau da, sinizmenaren misterioa. Hile eta piztu zerrela jauna, zuberriz etorri arte. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palkezkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta Santuarekin, Fernando gure gotzaerekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Eraberean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia eritxi ezagun, jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin, haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana, santo izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia,
barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu tentaldigan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurugunotan zure errokiari izker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zurenaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake usten dizuet neure pake ematen, begira zure lizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu lizari pakea, eman batasuna, erreg bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaigozu. Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zinor, zure ditxa izertzen. Ez izaz bat. Su gabe Jesús nora, Juango aragu, zuk betiko bizitzako itza jauna dituzu. Zu zaitugu zu gure gidari, zure hitza guretzat indar eta argi. Zu gabe Jesus nora, joango gara gu, Itza jauna dituzu.
Egin dezagun otoitz. Jauna, zerutar ogi osasungarria eman diguzu janari. Egizu biladitzagula geuk ere beti egiazko bizia ematen diguten ondasunak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ester esan dezaket? Bueno, ez gera inor enteratu, nik bai banakilako, baino taldeko batek gaur lehenengo jaunartzea egin du, bataiatuta zegoen, baino lehenengo jaunartzea nik uste txalobero bat behar dula, ez da? Berak nahi izan duelako, aukera eman diogu, eta berak nik ez nekin zer egin gontzuen, baina hoi da. Orain begiratu zeure ondoan dituzuen pertsona guztiek. Ez zumaikoak. Beraiek, hemendik aurrea, nerekin batera, otoitz egingo dute zuen alde. Jangoikoaren maitasuna sentitu dezazuela zuen bizitzan. Jangoikoaren grazia izan dezazuela beti. Eta jakin dezazula Eliza, ez zumaiko Eliza bakarrik, Eliza guztiak zuen etxea direla. Jangoikoa egongo dela zuen zai. Zuei bezarkatzeko prest. Etorri zaitezte, junt zaitezte Eliza, naiz dezuen guztietan, eta bertan aurkituko duzue, mundu honetan dan gauzik importanteena, Jesus bera. Presta ezazuela zuen bihotza zeuen anima, sendotza egiteko, hemendik urte batzuta, eta ez ahaztu inoiz, jainkoak pila bat maite zaituztetela. Eta guk, beraien alde otoitz egingo dugu, hemendik aurrera fedearen bideetan segi dezatela eta jangoikoaren maitasuna suma dezatela. Jauna zuekin, eta bedenkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Dio gracias betea, jankoikoaren semeari, emango diozu sortzea. Goizarratxeta eguerditan, amagorezten zaitugu, aingeruaren hitzak berak, guk ere esaten ditugu. Eskerrik asko, etorri zeaten guztioi, eta arratzaldeta gabon bat izan dezazuela. Beraiek baitare azken egunean, maiatza bukaeran edo ekaina hasieran berriz ere etorriko direla agindu didate, Esterrekin batera, azkenengo saioa, hemen gurekin egoteko. Eskertu zuen presentzia, eskerrik asko Ester, gazte hauekin egin duzun lan guztiagatik, eta guk geure otoitza eskintzen diogu zuetako bakoitzari eta bereziki zuri ere bai, Ester. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jauna lagun, bier elkar ikusten dugu.